Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan Andrea Lusarreta izango da gurean, Nafarroako Euskal Pilotako Federakuntzako lehendakaria. Horren aurretik, has gaitezen eguneroko edukiekin. Kaixo eta ongi etorri guztioi gaurko saiora. Gaurkoan Andrea Lusarreta izango da gurean, Nafarroako Euskal Pilotako Federakuntzako lehendakaria. Horren aurretik, has gaitezen eguneroko edukiekin. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen hasiko gera. Gaurko komunikabideen azalak aztertzen hasiko gera. Diario de Noticias egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Nafarroako nekazaritza sektoreak txalotu egin du Europako Parlamentuak Mercosurrekin duen akordioa salatzea. Lehenengo puntuan, Europako Parlamentuak joan den larunbatean sinatutako akordioa geldiarazi du. Bigarrengoan, itunaren aplikazioa Europako Batasuneko Justizia Auzitegiaren esku uzten du. Hirugarrenean, UAGNek, EHNek eta Semillei Belarrak oso positiboki baloratzen dute bozka. Argazki nagusian, garabiak lanean ari dira Malagatik Madrilera bidean errailetik irten eta Albia tren batekin talka egin zuen tren konboian. Honen titularrean, ikerketak Irio trenaren eta aurretik igaro ziren tren batzuetan urradurak aurkitu ditu. Eskuin zutabean, alde batetik, Volkswagen lan ikuskaritzarekin aldi baterako kontratuen inguruan elkarrizketak izateko prest adierazi da. Bestetik, Akzionak belateko ikerketa batzordea oztopatu du. Jarraian, laugarren linea 2025ean Bilabesako erabiliena ia 9 milioi bidairekin. Ondoren, Trumpek Groenlandiaren inguruan NATOrekin akordio bat lortzeko esparru bat iragarri du. Horren azpian, Iñaki Zelaia, muske ikertzeak nire identitatea zalantzan jartzera eraman nau. Azkenik, bera herriak Pio Barojari buruzko El Mundo es Así filma hartu du. Diario de Navarra egunkarian horrela dio lerroburu nagusiak. Trumpek atzera egin du eta NATOrekin egindako Groenlandiari buruzko akordioa iragarri du. Mugazerga gehiago ezartzeko mehatxua geldiarazi eta indarra erabiltzea baztertu du. Irudi nagusian, Victor Muñoz aste honetan Tajonarren tramendu zelaian. Victor Muñozek dio aukeraketak egokia egin zuela klub zurrigorrira bat egitean eta zaletu talde hau ezberdina dela adierazi du. Ezkerreko alde berrietan, batetik, tren gidariek greba egingo dute zerbitzuaren harriadura dela eta. Bestetik, poliziak gizon bat atxilotu eta droga saltzaile egune bat itxi du Iruñean. Jarraian, Europako Parlamentuak Mercosurrekin duen akordioa auzitara eramango du. Goiko aldeko berrietan batetik, soberan dagoen janaria aprobetxatzen da. Bestetik, Legardak Cecilio Azkarate aitortu du. Eta azkenik, Nafarroako jatetxerik altuena. Gara egunkarian lerroburu nagusia. Pello Txandianok dio alderdi interesak herri interesen azpitik jartzea dela gakoa. Azpian, Europar Batasunaren eta Mercosurren arteko akordioa. Europako Parlamentuak ituna eten eta justizia auzitegira bidali du. Argazki nagusian, Atletikek Bergamon irabazi du 2-3 eta indarra berreskuratu du. Datorren astean, playoffetarako sarrera jokoan izango dute San Mamesen Lisboako Sportingen aurka. Eskuinaldean, Trump aurrera doa Rutterekin Groenlandiaren inguruko akordioarekin. Bukatzeko, pilotaren inguruan pozik agertu da Michelena eta partida kantxan jokatzea eskatu du. Berria egunkarian, argazki nagusian Donald Trump, Estatu Batuetako presidentea atzo, munduko ekonomia foroan. Honen titularrean, Europa oker dabilela esan du Trumpek, baina zergak ezartzea baztertu du.
Groenlandiari buruzko akordio baterako oinarriak adostu ditu AEB-etako presidenteak NATOko buruarekin. Eskuineko berrietan, Europar Batasunak Mercosurrekin duen ituna eten egin du Europako Parlamentuak, auzitara jota. Azpian, Siriak elko milaka kide dauden esparru baten kontrola hartu du. Jarraian, Janeli Gonzalesen hiltzaileak 25 urte egin beharko ditu zentro psikiatriko batean. Ondoren, Euskadiko Pilota Federazioak dio atzera bueltarik ez duela selekzioaren ofizialtasunak. Behekaldean, Txapeldunen ligan aurrera egiteko bidea argitu zaio Atletiki Bergamon. Azkenik, finalaren atarian, itxura ona emanda agurtu du Atletikek Superkopa. Euskal Herria irratiari dagokionez, titular nagusian, Oker Gabiltza, sexu disidentzien inguruko atal berria. Oker Gabiltza, Irrintzi plazako atal berriak, sexu genero disidentziarekin zerikusirik duten gaiak jorratuko ditu. Euskal Herriko Geiles Askapen Mugimenduaren Nafarroako kide diren Kepa Iekora, Oskar Sada eta Ana Jaka izango ditu gidari. Taldeak dio, ez gara gehi talde bat, ez dugu borroka egiten orientazio jakin batetik. Gurea LGTBIQ+ taldea gara, baita transbiboio marika ere. Lehenengo saioan, LGTBIQ+ siglaren esanaiaz aritu dira. Eskuineko berrietan, goikoan, Edurne Errea. Norbere nahi eta desiren inguruan hausnartuko dugu boteretze erotiko eskolan. Otsailaren 4an hasi eta 4 asteazkenez jarraian, emakumeen etxean boteretze erotikoaren inguruko ikastaroa emango du Edurne Erreak. Izen ematea zabalik dago eta Iruñeko udalak diruz laguntzen duenez, behekaldean Leiho Morea, feminismoarekin lotutako euskarazko edukien bilduma. Eluiarrek sortu du proiektua eta Leiho Morea izeneko webgunean jaso dute feminismoarekin zerikusia duen terminologia eta argitaratu den edukia konsultatzeko baliabidea ere bada. Amaia Astobiza hizkuntzalariak eta Eluiarreko kideak azaldu du Irrintzi plazan. Ikus ditzagun orain gaurko eta biharko eguraldi iragarpenak. Gaur giroa lasaiagoa izango da. Haizeak mendebaldera egingo du eta indarra galduko du. Kostaldean goizean goiz oraindik bizi-bizi ibiliko da. Haize horrekin tenperaturak behera egingo du Kantauri isurialdean eta gainerako lekuetan berdintsu mantenduko da. Alabaina, iluntzerako berriro hegotik finkatuko da eta gauean asko zakartuko da. Goizean euria eta zaparradak egingo ditu Kantauri isurialdean, batez ere ipar-ekialdean, baina eguerdirako atertuz joango da. Litekeena da eguerditik aurrera ateri egotea eta arratsaldeko lehen orduetan ostarteak irekitzea, batez ere barnealdean. Gauean ordea berriro ere euritara joko du. Ostiralean hegoaldeko haizeak bizi-bizi joko du, bolada gogorrekin haizeguneetan. Zaparrada mardulena goizaldean eta Kantauri isurialdean espero dira, eta bertan baliteke trumoi ekaitzak jotzea. Goiz erditik aurrera, ordea, litekeena da ateri eustea. Alabaina, gauean berriro ere euritara joko du, batez ere barnealdean eta bereziki Nafarroan. Elurkotan 1000 metrotara jaitsi daiteke gauean. Temperaturari dagokionez ez da aldaketa nabarmenik espero. Kaixo, Andrea, ongi etorri. Kaixo, egunon, eskerrik asko. Zer moduz gaude? Ongi. Ja, ostegun izan da, bai. Bueno, elkarrizketarekin hasteko, kontatuko diguzu pixka bat zein den aurkeztuko duzuen proposamena laburki. Gero sakonduko dugu pixka gehiago, baino... Bale, bueno, lehenik eta gainez, aurreko ostiralean aurkezpen publiko bat egin zen, non Iruña Euskal Pilotaren munduko hiriburuaren hasiera izan zena. Proiektu hau bai esan dezakegula da Iruñeko udalak aurrera eramaten duen proiektu bat, gainontzeko agenteekin kolaboratuz, baina bere hiri agendaren barruan dauka, 30 hiri agendaren
barruan, eta, zentzu hortan federaziotik, elkarlana Iruñeko udalarekin, 2026an Iruñean batik bat eta Iruñean eta Nafarroa osoan ere, euskal pilota bizi, sentitu, inkluso usaindu eta opatzeko urtea izango da, zenbait egitasmo izango ditu urte honek, eta orain urtarria izan da guzti honi hasiera emateko momentua dugu. Eta zergatik Iruña edo Nafarroa, zergatik da hain garrantzitsua? Bueno, soberan, hemen euskal pilotarekiko lotura oso estua daukagu, bai Iruñeko biztanle eta Nafarroko biztanleek gure izaeraren parte bat bezala sentitzen dugu euskal pilota, eta gero ja, datu konkretuei ere erreparatzen baldin diogu, lehenengo euskal pilotaren idatzia hemen Iruñan agertu zen, 1300 inguru hortan, ja, bada garai hortan, ja, euskal pilotan jokatzen zen hemen hirian, inkluso geroxeago ere, mende batu geroxeago, Iruñeko udaleko alkateak bandoak eta ematen zituen euskal pilota kaleetan jokatzeko derrigo, obligazio hori ez zintzela jokatzen. Gero hemen, bai hirian eta Nafarroan, frontoi pila bat ditugu, Iruñako hirian 55 inguru ditugu, gero klub oso potente asko ditugu, eta, proiektu bat egon da, euskal gizartearen, Iruñeko gizartearen eta Nafarroko gizartearen izaeraren barne dago euskal pilota, eta gaurko egunean ere horrela izaten jarraitu behar du, eta etorkizunari begira ere horrela izatea espero dugu. Aipatu duzu ere badaudela frontoi asko Nafarroan, eta proiektu honetan okerrez banago pelota jokatzeko frontoiak baino leku gehiago aipatzen dira. Kaleetan eta klaustroetan eta okerrez banago zerbait egiteko asmoa dago. Proiektu estrategiko nahi horiak. Frontoian, Nafarroko erregistroan urbanizazioen inguru pentsatuta daude, gaizki kontatuak, gero privatizatuak eta ez daude, baina frontoiak Nafarroko lurralde historiko guztian hainbat ditugu. Proiektu honek zer berrikuntza edo zer daka, uste euskal pilota zale mundu guztiarentzat erreferentziazko zentro bat, erreferentziazko zentroa izan nahi duen zentro interpretazio delakoa, pilotaren mitoa deritzona, eta bai bertan simbolikoki irudikatu behar dela frontoi bat, lehendukoa, baina, ez ditu neurriak, ezaugarri teknikoak izango euskal pilotan jokatzeko, baina, zerbait egin daitezioa. Eta gero, inguruan ere, rito frontoia dugu, labrit pilota lekoa, badira ere lekuak aritzeko. Esan genezake orduan, pilota ez dela bakarrik kirol bat, badaukala arlo sozialen eta kulturalen pixu bat. Bai, are gehiago, nik esango nuke kirola ez ezik ondarea dela, gure gizartearen ondare oso baliotsua dela, kulturaren parte euskal pilota eta horrela sentitzen dugu Nafarroko gizarte osoak. Nola azalduko zenioke hemengo ez den norbaiti, Iruñak eta Nafarroak pilotarekin duten harremana? Galdera. Lehenengo azaldu baino, gonbite egingo nioke, frontoira plazara etortzeko eta pilota partio batean, entrenamendu batean entxaiatzeko, bizitzeko batik bat, eta modalitate bat gustatzen ez baldin bazaio, beste batean probatzeko edo ikusteko aukera ere izango zuela. Barietate hori ere oso aberasgarri adelakoan nago. Baina zer esan pilotaren inguruan, nire euskal pilota hitz egitean zerrara edo berezko sentimendu propio bat ere suertatzen zait, arrotasuna, kanpotik ona difanean, nik esaten da pilotaria nahi, sekulako arrotasuna sentitzen dut, bestei hori osatean edo pixkat euskal pilotaren inguruan egiterakoan. Proiektuari begira, turismo aldetikan zer da eskaintzen dena? Hau baigu zentzuotan ez garela asko zentratu, azkenean gu operazioaren arlozkan oso lotuta gaude kirol arloan, turismo, Iruñeko udalaren turismo arloak bai hori landu duela, orain
iturrera euskal pilotarekin joango dira, eta zentzu hortan ekimenetako batzuk izango dira hirian turismo sostengarri baten arian, euskal pilotaren inguruko bisita guiatuak egingo dituzte, Oteiza museoarekin ere, baina pixka bat hori, zentratzea aldera, federazio arlotikan, bai zentratzen dira pixkat kirol arloan dira. Badago ekintzaren bat esango zenukena, hau bakarrik Iruñean edo Nafarroan bizi daiteke? Ez dakit, hainbeste esateko gauzartuko nintzateke, ez dakit. Baina, bueno, nik uste egitasmo oso polita dela, hemen Iruñean kokatuta egotea, pilotazale munduarentzako erreferentziazko zentroa. Nik uste aurrera pausu izugarria dela, bertan pilotaren inguruan ikertu, formakuntzak egin, artxiboa ere egongo da, ez dakit, elkartzegune bat izangoa, nik uste momentuan Iruñean hori kokatzeak garrantzi izugarria zen duela. Eta kirolaren inguruan, Labrita aipatzen da proiektuan, ze txapelketa edo erukastaldi mota ikusi izango ditugu? Bai, bueno, Labrita aipatzen da, baina bestelako pilotalekoak ere baditu. Pilota proiektu honek ere euskal pilota Labritetik kanpo ere eraman nahi du, autuetako frontoi, kulturagunetara, zenbait erakusketa ibiltari egongo dira, eta Labriten bertan zentratu, lehenengo egitasmoa martxo-aprila hortan izango da, oraindik data zehazteke dago, baina, bueno, orain horra egoera batean dago Labrit, eta reinaugurazio jai bat izango dugu hor, nik uste garrantzitsua dela, euskal pilota egongo da, baita Nafarroko produktu lokalak, artisauak, folklorea, bertan dena, hartu egingo da. Egitasmo hori lehenengo horietakoa izango da, eta gero kirolarloan, bai Labriten eta beste hiriko pilotalekuetan ere, pilotalia bezalako egitasmo bat aurrera eramango da. Bueno, fokoa jartzen duena pixka bat euskal pilotaren oinarrian arrobia, oso garrantzitsua den hortan. Aipatu duzu badagoela erakusketa ibiltari bat, zergatik erabaki duzu ibiltaria izatea? Bueno, pixka bat erakusketa ibiltari hori Iruñeko udalaren egitasmoa da, eta Iruñeko udalak aurrez esan bezala. Ez du bakarrekan euskal pilota erdialdean zentratu nahi, Iruñeko erdialdean, alde zaharrean, gainontzeko auzoetara ere eraman nahi du, hortaz kulturgunetara eramango du, eta behin data horiek amaitzean ere eskuragarri izango dugu adibidez, gure frontoietan edo gure klubetan erakusketa hori egiteko. Eta gastronomiari begira, zein da luzatzen den proposamena? Bueno, oraindik zehazteke dago, baina sinergiak eta hemengoarekin elkarlanean ibiltzea ezinbestekoa da, eta aipatu dut, lehen reinaugurazio jaialdi edo festa herriko hortan, aukera izango dugu, bai artisauak, bai hemengo gastronomia probatu eta dastatzeko, eta bueno, giro pilotazale herrikoi batean izango da, baina bueno. Hasieran esan duzu, ezta? Agian pelota ere dastatu eta usaindu daiteke. Bai, hori da. Eta horrela espero dugu, 2026 urtea, horretarako urtea izan dadila. Harrobiera aipatu duzu, zure ustez, pelota bada tresna egokia hiriaren edo Nafarroaren etorkizunerako gaztei begira, aurrei begira? Bai, guk pixkat gure ikuspuntutik ulertzen dugu euskal pilota transmisio tresna ere dela, zenean komunitatea lotzen duen arietako bat izan daitekeela, baina betik eraiki behar dela, belaunaldi berri ezagutarazi entzazaie, ulertarazi ere bai, eta aldi berean ere maitarazi. Orduan, pilotalia bezalako egitasmoak
hori dauka xede. Harrobia lantzea, kasu honetan erremintarekin, baina, bueno, bertan uztartuko dira ere, Nafarroa osoko iparraldeko eta beste lurraldetako pilotariak, bakarrikan partiduak edo lehiaketa sistema baten baitan, baizik eta, bueno, beste komunitate bat sortu, bestelako jarduerak ere aurrera emango dituzte, eta hori izan da pixka bat helburua. Uste apostu nahiko garbia dela zentzur bat. Bai, ikusten da, potentea da proposamena. Maila pertsonalean, zuretzako zer da horrelako proiektu bat aurrera eramatea, federazio lehendakari gisa? Bueno, aukera ezin hobea da, ez? Horrelako proiektuak mailaren gainean egotea, eta, bueno, bai azpimarratu nahiko nukela ere, da, udalbatza guztiak aurrera eraman zuela proiektu hau, alderdi politiko guztien onespena izan zuela, orduan zentzu horretan ere garrantzitsua da, eta lehendakari moduan aukera paregabea dela euskal pilota jokoan jartzeko, gero eta ume gehiago frontoietara, plazetara erakartzeko, jende gehiago goza dezala frontoietan, plazetan, eta nik uste bidea hori dela, hiriak eta Nafarroak pilota bizi sentitu eta jokatzea. Eta proiektu honekin, zer gustatuko leitzezuke jendeak sentitzea, pentsatzen dutenean Iruñan edo Pelotan edo Nafarroan edo batura horretan? Bueno, nik uste niko gizartearen eta Nafarrako gizarte hortan, imaginario hortan, erreferentziazkoa gaur egun eta iraganian ere, zer dugu, San Ferminak. Niri gustatuko litzaiake ere, jendeak lotzea, Iruña eta Nafarroa euskal pilotaren leku importante moduan edo... Aipatu duzu, San Ferminez gain badagoela beste zerbait, ezta? Zer suposatzen du pilotaren hiriburu izateak irudi anitz horri? Bai, nik uste kanpora begira, eta ez bakarrikan kanpora begira, baizik eta hemen, gurera begira, harrotasuna suposatzen du, baina federazioko ikuspuntutik guk aukera paregabea delakoan gaude, eta horrelako egitasmo batek laguntzen digu, lehen esanakoa. Jende gehiago hurbiltzeko frontoietara, ume txiki gehiago pilotan hasteko, 11 modalitate ditugu, baten bat aurkituko duten ziurazki, eta hori pixka bat esan dute. Eta, bueno, badakigu okupatuta zabiltzela, beraz, azken galdera bat botako dizut. Nola definituko zenuke proiektu hau edo Iruña pilotaren hiriburu izatea, esaldi batekin edo hitz gutxi batzuetan? Bueno, aurreko ostiralean alkatearen hitzetan entzun genuen, eta handi grabatuta geratu zitzaidan pixkat esaldi bat, Iruña euskal pilotaren munduko hiriburua, ez dela soilik proiektu bat eta Iruñaren marka bat, turismoa bultatzeko, bai bada, baina are gehiago, zerbait gehiago da, topagune bat da, elkargune bat da, osotasunean pixka bat, Iruña eta euskal pilota uztartzen dituena. Uste, elkargune bat da proiektua, horrela definituko nuke edo bakar batean horrela utziko nuke. Oso ondo. Mila esker gurera etortzeagatik, Andrea, zorte hon proiektuarekin, espero dena ondo jutea eta hortikan ibiliko gera ere bai. Vale, eskerrik asko zuei. Agur. Jo, bai. Hau izan da gaurko saioa, eta mila esker gurekin egoteagatik. Bihar arte.